Jala Nafarroak Palestinako herriaren alde mobilizazioekin jarraituko du. Otsailaren 21eko mobilizazio iragarri du. Palestina jasaten ari den genozidioaren amaiera eskatzeko. Nafarroa ibilgailu elektrikorako transiziorako prest dago. Irujo kontseilariak kilometro zero industria defendatu du Leaders Meeting Europako industriako topaketan Bilbon. Ikasleak, familiak eta irakasleak Rotxapeako ikastetxe publikoko patioa birnaturalizatu berria diseinatzen ari dira. Iruñako udaltzaingoak iruzurren eta indarrez egindako lapurreten beherakada erregistratu du urtebetean, 6.168 atestaturekin. Baztango haurreskolako lan polsa betetzeko hezitzaileak behar dituzte. Jala Nafarroak otsailaren 21eko mobilizazio iragarri du. Arratsaldeko 8etan Antonietitik abiatuko da manifestazioa, Palestina jasaten ari den genozidioaren amaiera eskatuz. Aurretik egindako mobilizazioak aipatu dituzte egindako agerraldian. 2025an Iruñan bakarrik 5 manifestazio egin genituen. 117 hitzaldi eta solasaldi parlamentuan aurrera atera ziren 3 mozio aurkeztu genituen eta 80 udalek baino gehiagok onartzea lortu genuen, adierazi dute bozeramailek. Kongresuetara joan ginen Euskal Herriko Unibertsitatean, Bilbon, Barcelonan, Madrilen, Bienan, Londresen, Atenasen. Jardunaldi juridikoak antolatu genituen Nafarroko Unibertsitate Publikoen eta lan instituzionala egin genuen Nafarroko udaletan erosketa etikoaren araudia aplikatuz, adierazi dute. Mikel Irujo industria eta enpresen transizio ekologiko eta digitalerako kontseilariak adierazi duenez Txinaren bultzada industrialaren aurrean Nafarroako funtsezko pieza guztiak ditu ibilgailu elektrikorako transizioari erabakitasunez aurre egiteko. Hala adierazi du automozioa bidegurutzean jardunaldian. Nafarroko Kongresu Jauregia eta Auditorioan Iruñan automobilgintzaren foru industriari lotutako 130 lagun baino gehiago bildu dituena. Irujok adierazi duenez, testuinguru geopolitiko oso konplexu batean Europa azken hamarkadetako erronka industrial eta teknologiko handienaren aurrean dago. Era berean, errealitate horren aurrean, Nafarroak beharrezko erabaki industrialak hartu ditu ibilgailu elektrikoaren fabrikazioa gure lurraldean egin ahal izateko. Neurri horien artean, sektoreko tokiko eragile nagusiek azken urteetan egindako inbertsioak aipatu ditu guztira 1.300 milioi eurotik gorakoak. Kopuru horren zati bat adibidez Volkswagenek 2023ko otsailean Landavenek urte horretatik aurrera 2 modelo elektriko ekoizteko iragarri zituen. 1.024 milioiei dagokie. Mikel Irujoren arabera, Nafarroaren etorkizuna foru erkidegoan bertan auto elektriko egitea da, eta hori ziurtatzeko bere ustez egindako inbertsiori esker foru komunitateak oinarrizko piezen puzlea osatu ahal izan du. 120 hornitzaile baino gehiagok osatutako ibilgailu elektrikori lotutako ekosistema industrial bat izateko. Mikel Irujo industriako eta enpresen transizio ekologiko kontseilariak Leaders Meeting Europako industriako goi bileran parte hartu du atzo goizean Bilbon. Nafarroaren presentzia indartzeko agendaren ardaz nagusiak diren lehiakortasun industrialari, berrikuntzari eta teknologia estrategikoei buruzko elkarrizketetan. Imanol Pradales lehendakaria izan da jardunaldiaren buru. Amberesen Belgikan 2024an egindako lehen edizio baten ondoren, Amberesko adierazpenarekin amaitu zena, 2. edizio hau sendotu eginda, eta mahai gainean jarri da, 3. batzuekiko mendekotasun txikiago duen Europaren beharra, baliabideetan eta energia, baita Europan sakoneko eraldaketa industrial eta teknologikoaren beharra ere. Irujo kontseilariak eta Nafarroko klusterrek esparru estrategiko hontan duten presentziak foru komunitateak Europako industria berrikuntzarekin eta eskualdeen arteko lankidetzarekin duen konpromisoa azpimarratzen dute. Inoiz baino beharrezkoagoa baita autonomia estrategikoaren eta tokiko edukiaren alde egitea 3. herrialdeen aurrean, nabarmendu du Irujok.
Hezkuntza komunitate osoaren nahia da Rotxapea ikastetxeko patio berria birdiseinatzea, naturari espazioa irekitzen dion diseinua baliatuta eta berdeguneak eta jolasguneak uztartuta. Egungo hormigoizko arlauz handiak alde batera utzita, ikasleen interesak barne hartzeko xedez. Helburu horrekin bat, ikasturtea hasi zenetik amestu dute lehen mailatik 6. mailara bitarteko haurrek jolasteko eta aisialdirako espazio berri horrekin zuzendaritza taldearen eskutik. Beren patioa nolako izatea gustatuko litzaieken marraztu dute. Eduki nahiko lituzketen elementuak bozkatu dituzte eta plastilinaz eman diete forma ideioiei. Patio inklusibo, jasangarri eta divertigarri bat egiteko xedez, beren mailara egokitutako hainbat jardueraren bidez. Zuzendaritza taldeak orekari arkitektura estudiorekin batera prozesu guztian zehar aurrekin eta familiekin gurasoen elkartearen bidez egin dute lan. Espazio berria diseinatzeko orduan beren ahotsak ere garrantzitsuak direla azpimarratuta. Hala lantegiak, hitzaldiak eta lantaldeak egin dituzte, patio berrian nahi dituzten erabilerak eta espazioak lantzeko. Zehazki parte hartzeko prozesuaren lehenengo fasean erakusketa parte hartzaile bat egin dute eta ikaslek zein familiek euren proposamenak txertatzeko aukera izan dute. Maketa lantegi bat ere egin dute lehen hezkuntzako ikasleekin eta familiekin haien proposamena jasotzeko hainbat lantegi egin dituzte. Iruñako udaltzaingoak guztira 6.168 atestatu egin zituen 2025an. Zifra horrek erran nahi du 6%ko igoera izan dela aurreko urtearekin alderatuta. Orduan, 5.840 atestatu erregistratu baitziren, baina 2023rekin alderatuta igoeraia ez da testimoniala izan. 1%koa orduan. 6.094 atestatu ireki baitziren. Datu orokorroiek alere delitu motaren arabera banakatu ez diren egoera jasotzen dituzte, eta iruzurrak eta indarrez egindako lapurretak nabarmen jaitsi dira. Lehendakaritza batzordeak asteartean ezagutzera eman ditu udaltzaingoaren 2025ko balantzea. Aurreko urtekin alderatuta atxilotuen kopuruak gora egin duela eta kasuak argitu direla azpimarratuz. Azken urtean egindako 3 atestatutik bat ebasketei dagokien. Udaltzaingoaren balantzearen arabera, 6.168 atestatuen 2.286 atestatu ireki ziren. Zifra nahiko egonkor mantendu da azken 2 urteetan. Lesioak, iruzurrak eta tratu txarrak ere zerrendako goiko postuetan daude, baina oso urrun. Delitu larriagoi dagokionez, Iruñak 2025 igaro zituen inolako hilketari gabe, urte bete lehenago erregistratutako bien aldean. Halere hilketa saiakerak izan ziren, 11 atestatu ireki zuten udaltzaingoan 2025an. Zerrenda agortu dela eta lan polsa osatzeko hezitzaileak behar ditu Baztango haurreskolak lehenbailen. Haurrezkuntzako gradua edo goi zikloa ikasi eta euskerazko C bat titulua duten hezitzaileak bilatzen dituzte. Interesa duenak otsailaren 12 arte, hau da hortzegun eguerdira arte, bidaltzen ahalko du kurrikuluna haurreskola@baztan.eus helbidera. Bagatoz ikasleak, bagatoz gurasoak, bagatoz profesionalak. Bagatoz Euskal Herri osotik autoeraketaren bidez, hezkuntza proiektu herritarra lantzera. Ikastolak, bagatoz indar berriz. Bazatoz? Elizondon Santiago Karrika 15ean Anzabal Inmobiliaria. Pisu apartamentu berri eta 2. eskukoen salmenta, lur sailak eraikitzeko pres. Anzabalen Zuritz aseguroak. Etxe bizitza, auto, komerzio, landaetxeen aseguroak. Urtean unitzetako bermea eta konfidantza osoko zerbitzua eskaintzen duen aseguroa. Informa zaite Anzabal Agentzia Santiago Karrikan Elizondon.